16 urte bete dira egunkaria itxi zutenetik. Esta es una operación en defensa y en protección de los derechos y de las libertades de los vascos, de su cultura, de su pensamiento y de la expresión de su lengua en libertad. Gauza asko gogoratzen ditute egun hartaz, baina egun hauetan ezin utzi gogoratu gabe zer ari dan gertatzen Tribunal Supremoan Katalan agintariekin. Guk ere bizi izan du genuen aulkiaren zigorra, pasaginan horretatik, sufrimendu hori ezagutu genuen, eta ikusita berdi jokatzen dula Espainiako estatuak egunkari bat ixten, edota agintari katalandarrak beraien erabaki parlamentari batzuk hartzeagatik. Nosaltres, representants democràtics del poble de Catalunya, en el lliure exercici del dret d'autodeterminació i d'acord amb el mandat rebut de la ciutadania de Catalunya, constituïm la República Catalana com a estat independent i sobirà de dret democràtic i social. Eta manifestazio batzuk egiteagatik legea ezarriz, Espainiako konstituzioaren inperioa ezarriz, eta horretarako aulkira eta zigor gogor batzutara seguruenik eramatera ezin horiek gogoratu gabe utzi horrelako egun batean. Eta horrekin batera egun hauetan gertatu den beste gertakari bat edo ezagutu den beste gertakari bat, nahiz eta bere hasiera egunkariaren itxieraren urte berean izan zuen. Garari ezarri dioten eginek seguridade sozialarekin adostuta zuen zorraren zama, ez? Zama hori gara ixteko modukoa izango litzake, baldin eta espalego egunkaria itxi zanien bezala, egin itxi zanien bezala, gure herritar askoren jardun positiboa eta harpidetzak egiteko joera positiboa. Baina hortaz gain nik gogoratu nahiko nuke, daukagun lege egoera egunkaria itxi zuten momentu hartako bera dela eta gauzak maila horretan bintzat ez direla aldatu. Eta aldatu behar direla, eta horiek aldatzeko ezinbestekoa direla komunikazio egiturak eta ahalik eta sendoenak. Instituzioei eskatuko nieke batetik laguntzeko gararen zama hori injustizi bat izan baldin bada intziotena hori arintzeko. Eta bestaldetik komunikazio egiturak nahiko ahul dauzkagunak osatzeko eta komunikazio esparru bat sendo xamarra egiteko, baita ere debate bat, laguntza modu batzuk, martxan jartzen hastea ezinbesteko ikusten dut, herri egiturak nahi baldin baditugu denborarekin sendotu. Eta nik uste behar ditugula ez gertatzeko, gertatzen ari zaiena Katalanei eta guri gertatu zitzaiguna ez errepikatzeko.